Aurten, Euskaraldiak egoera berezi batean harrapatu gaitu, bizi dugun pandemia edo virus madarikatu honengatik, eta maila pertsonalean, nik uste dut ezinbestekoa dela honelako ekimenak aurrera ateratzea, Euskararen bultzadari, Euskararen normaltasunari eta batez ere erabilerari asko laguntzen diolako, baina ezin da ukatu egoera honek ez duela laguntzen, batetik musukoekin gabiltzalako eta harremantzeko eta gure artean harremanak eta euskara erabiltzeko ez dalako egoera errezena edo erosoena izan, ez? Baina laburbilduz, Euskaraldia nik bizi izan dudan bezala uste dut ezinbestekoa dela Euskararen normaltasuna eta batez ere erabilean eragiteko.